Olabide ikastola, Gasteizen bertan egoteaz gain, ingurune natural privilegiatu batean dagoen ikastola da. Duela 60 urte sortu zen ikastola, eta ordutik euskara izan da Olabide ikastolako izatearen eta egitearen ardatza. Ikastolak euskara eta euskal kulturarekiko konpromezu estua izan du beti. Gasteiz, Araba eta Euskal Herrira zabalduz. Hamaika ekintza kulturaletan parte hartu izan du bere historian, eta horietako bat korrika izan da. Ni Rosa Arrizabalaga naiz, ikastolako irakasle ohia. Olabide ikastola eraldatzen joan da, gizarte berrietara egokituz. Zorionez, naiz eta ikastola eguneratzen joan, beti mantendu du bere funtsa. Euskara. Olabide ikastolan argi izan dugu beti. Euskara ez da ikasi beharreko hizkuntza bat bakarrik. Euskara bizi behar da. Eta hau da gure txiki eta gazteei transmititu behar dieguna. Ez dadin aria eten. Hirurogei urtez, tipi-tapa euskararen alde. Eta honela jarraituko dugu, ez dadin aria eten.